Etorkizuna eraikiz, benetan egitasmo aberasgarria izaten ari da Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat. Adimerri proiektuaren bitartez, gure lurraldeak eraldaketa demografikoari dagokionean dituen erronkei erantzun nahi dugu. Etorkizuneko erronkei aurre egin nahi dugu hasieratik, momentu honetatik, eta horretarako Gipuzkoako eragile ezberdinekin ari gara elkarlanean. Adimerri egitasmoak hiru helburu nagusi ditu. Batetik, pertsona menpeko eta nagusien bizikalitatea hobetzea eta areagotzea. Bigarrenik, kolektibo hauekin lanean diharduten administrazio eta profesionalen eraginkortasuna eta kalitate zerbitzua areagotzea. Eta hirugarrenik, aldaketa demografikoari dagokionean sortu daitezkeen egitasmo ekonomiko eta aukera enpresarial guztiak bultzatzea. Adimerriren bitartez, hiru jarduera nagusi bultzatuko ditugu. Batetik, produktu eta zerbitzu berritzaileak garatzen saiatuko gara, Gipuzkoako eragileekin batera, agente zientifiko-teknologikoak eta nagusi eta menpekoen kolektiboekin lanean diharduten profesionalekin. Bigarrenik, prestakuntza espezializazioko jarduerak ere bultzatuko ditugu, gure profesionalak ahalik eta trebatuen egon daitezen. Eta hirugarrenik, ekintzailetasuna eta enpresa proiektu berriak bultzatzen saiatuko gara. Adimerrik bere kokapena Pasaian izango du, bertan ezarriko den pertsona helduen zentro aurreratuarekin batera, eta benetan ilusioz dihardugu jarduera honetan.